Atzo Benjaminak igerin zuten, Gipuzkoako eskolardeko igeriketa txapelketa, igerilari osoa esatez zaiona. Eta bueno, goiz atxalden igerin genuen, goizen denak bi proben behar zituen, atxalden beste bi. Eta bueno, oso ondo juntzitza egun, bai errelebotan, bai taldeka mutiletan lehenengok, orokorren taldekako emaitzetan bigarrenak, gero, bueno, hiru sari nagusi emateia eta hor ere gure taldekide batek lehenengo gelditu zen, txabelduna igerilari osoa. Errelebotan ere emaitza oso ona, domina, baineska, mutilak, oso ondo juntzan. Eta orokorren denak oso emaitza onak, denbora politiak eta oso politia izan zen, egia esan, oso ondo. Gipuzkoako txapelketa bat izan zen, da gutxi gora bera 10 talde inguru etorriko zian, ume asko ere bai, Gipuzkoa osoko ume desente etorri zian. Eta, bueno, ba, parte hartzea egokia izan zen, guru tolo saldeati bai, talde nahiko politxea osatu genuen igeri gelari desentekin, 20 inguru izango zian. Eta ondo denak, oi, ba, ja pixka batu dara behi da txapelketa garrantzitsunetariko bat izan zen Benjaminana. Eta, bueno, bere bai emaia ondo erakutsi zuen, igeri txukuniten da emaitza honak lortuz. Gaurre aledinak dia, Gipuzkoako eskolarteko txapelketa baita ere, eta bakoitzak egin behar du goizen proba bat eta txalden beste proba bat. Bakoitzak pixkat gustuko naukana edo egokitze zaiona gehien bat. Ia esan, oain txasi gara, osea, lehenengo probatan gabiltza, ordu bete inguru oain dela sigara, eta bueno, oain got nahiko txukun, emaitza honak lortzen hasi gara, Espainiako minima lortu dugu ja igerilari batekin, eta bueno, helburua da azkenen, oi, bakoitzak bere maila hobetuz, ba, bueno, haber, Gipuzkoako minimak lortzen dituen daula, baina, bueno, hain goz, indeun igeri kopura gino, igeri gutxi indau, eta ondo hasi gara esatea okau. Emari posa inde eta, pues, hasieran ere ez oso ondo hasi, pero gero bukatzeko bai, eta, pues, Espainiko minimal lortuet, bat 10 da, Gipuzkoako lehenengoa gehatu naiz. Bueno, nik egin dut 400 krol, eta, bueno, nahiko ondo egin dut, nire ustez, bueno, aldun igual pixka bat obetu egin, eta gaiten naiz Gipuzkoako txapelduna, eta, bueno, marka jitsi duten ez darola. Gustara galditu nahiz, baina uste pixka bat hobeto bat nula egin. Egun ba, hori, zaket. Ba, nik indet egun mariposa, eta Gipuzkoako bigarrena galditu nahiz. Denbora oso honakin, eta jetxin dut pila denbora. Eta enun espero, ba, uste enun asko zokerra gojuan gogon nintzala, eta ba, ondo pasaet. Nik 200 espalda inditut, eta dena eman dut frogan eta 16 segundu jetxe ditut. Nire ustez, bastante ondo egon da. Eta Euskadiko minima indet. Zala, 2:46 eta 2:52 indet. Eta, zoi. Nik ez nuen espero minima ingo nuen, baina saiatu nahiz eta azkenen lortuek.